Arratsaldeon guztioi, urriaren 6 da gaur eta konturatu gara izan zitekeela gauza mordoren mundu eguna. Adibidez, tragediarena. Erromaren historiako desastre militarrik handiena gaurko egunez gertatu zen, edo gertatu omen zen. Bai, ez da erreixak kristaurreko 105. urteko bataia baten data oso zehatza izatea egia esan. Eta gainera ez dugu uste egun batean gertatu zenik, baina 100.000 pertsonatik gora hil ziren borrokartan. Zimbrioek eta teutoiek mendean hartu zituzten Arausioko bataian Erromar Inperioko 12 legio eta bestelakoak. Baina tragedia giroan jarraitu behar dugu. Florentzian 1600. urtean estreinatu baitzen Jacopo Periren Euridize lana. Ezagutzen den operarik zaharrena da Euridize, eta barrokoari hasiera ematen diola esan daiteke. 2 urte lehenago estreinatu zuten Dafne, baina haren hitzak soilik iritsi dira gaur arte. Euridize baitu egiten dute, eta ihes egitea lortzen badu ere, ihesean hil egiten da. Orfeo inframundura doaren bila, eta bere lirarekin jainkoak liuratuko ditu. Euridize harekin mundura bueltan eraman dezan. Baldintza bakarra jarriko diote jainkoek. Ezin du Euridizeren aurpegia ikusi mundura bueltan izan arte. Aizue, gero esaten didazue spoilerraren erregea naizela, baina 4 mendetik gora dituen obra baten amaiera konta daiteke, ezta? Ja, zuia bazpare spoilerrak egiten. Beti bezala. A ber, izan mundurak dela, Orfeok atzera begiratu eta Euridizeren aurpegia ikusiko du. Eta orduan, zaplust. Euridize betirako geratuko da inframunduan eta Orfeo mundura bueltan bidaliko dute, haren amoranterik gabe. Inpazientzia ez da sekula bidelagun ona. Opera hainbat mendetako gizarteen zinea izan zen, edo ontatik gertuen zegoen errealitatea. Baina gaurko egunak urriaren 6ak baditu abordezkatzeko bidean hainbat mugarri. Zinemaren historian, abia puntuaren inguruan ere badaude liskar historikoak ere. Lumia ganaien zinematografoa, Edisonen kinematoskopikoa eta bitaskopioa. Baina gaurko egunez, Edisonek bere lehen filma proiektatu zuen 1889an. Edisonen ekarpenen artean egon zen 35 milimetrotako filma komertzializatzea, gaur egun oraindik ere ezagutzen duguna edo ezagun xamarra dena, eta zeluloideko zinta horri lateraletako zuloa gehitu zizkion eta patentatu zituen, gerora sinkronizazio perfektuago baten bidean, makina hori hobetu zuena. Zulo horien ondoan kokatuko zuten hainbat hamarkada beranduago, zineari soinua gehituko zion banda. Eta soinuaren banda hori gaurko egunez estreinatu zuten, eta zintaren albo batean zegoenez, banda izen hori hartu zuten konposizio musikalek, soinu banda deritzon hori, edo egun jatorrizko musika ere deitzen dioguna. 1927an, New Yorken proiektatu zuten lehenengo aldiz soinudun film bat, The Jazz Singer. Inglesez ez dakitenentzat, jazz abeslaria. Oh, I'm going to take you to Coney Island. Yeah? Yes, I'm going to ride on the chute-to-chute. Oh. And you know, in the dark mill? Yeah? Ever been in the dark mill? No, I would... Well, with me it's all right. I'll kiss you and hug you, see if I know. Now, Mama, stop now. You're getting kittenish. Mama, listen, I'm going to sing this like I will if I go on the stage, you know, with this show. I'm going to sing it jazzy. Now, get this. Blue sky, smiling at me. Nothing but little blue sky. Do I see? Do. Bluebird singing a song, nothing but little bluebird all day long. You like that slap business? Never saw the time, shining so bright, never saw things going so right.
Soinua zinera iritsi bezalaxe iraultza osoa suposatu zuen honen industrian, baina gaurko egunak badu zinetik haratago iraultzaren egunetik ere. Bartzelonan 1934ean Duis Companisek estatu katalana aldarrikatu zuen. 1934eko iraultzaren baitan izan zen. Benetan existeten etzen Espainiar Errepublika Federalaren baitan. Carros veiem passar, siset que no veus l'estaca, on estem tots lligats. Si no podem desfer-nos-en, mai no podrem caminar si estirem tots allò. Eta Kuban, 1948an, Kubako iraultzaren baitan, Camilo Cienfuegos eta Ernesto Che Guevara komandanteek Trocha de Júcaro zeharkatu zuten. Desde la histórica altura, donde el sol de tu bravura le puso cerco a la muerte, aprendimos a quererte. Desde la Giro iraultzailean murgildutariko gara gainera. Gerard Adams politikari irlandarra jaio zen gaurko egunez, eta haren ibilbideari begirareko gara beranduxeago. Baina poesiari ere tartetxo egin nahi diogu, saio abiatu aurretik. Gaurko egunez hiltzen Antonio Cisneros, poeta peruarra. Poeta, kazetaria, kronista, idazlea, gidoilaria, katedratikoa. Eta itzultzailea ere bazen. Gainera bere lanak 14 hizkuntzetara itzuli dituzte, eta guk ere itzuli dugu euskarara. Udazkena izeneko bere poema. Maite ditut inguru hauen bakardadea, eta elkarbanatu beharrik ez ditudan jaki ondo egosiak. Aleluia! Doberko ferria hegaztirik gabeko zerupean kalera hurbiltzen den ordua da. Ozeanoak garrantziarik ez duen ordua. Ze poetak. Asko gustatzen zaigu. Baina, saio hasteko ordua ere bada, ez da? Ozeanorik, ferririk eta hegaztirik gabeko zeruen ausentziarik gabe. Baina, eduki mordoarekin, beti bezala, Maria Romero Laspiur dator, eta arekin Ane Rotaetxe, ondarearen egunen inguruan ariko gara beraiekin. Eta osteguna denez, Oianaren eskutik, asteburuko arte eszeniken plan mordoa botako dizugu. Eta sutan dantza taldeak gertutik ezagutuko dugu Leire Bujandan Nerea Llamas eta Igone Augusto izango dira gurekin kafe hutsa hartzen. Gauz asko eta denbora gutxi. Bueno, orduntze, hasiko gera ja. Bai. Urriak 6 ditu gaur eta osteguna da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Zuekin jaun Andreok gaur horiz jantzita eguzki ausentzia horretan eta hegaztirik gabeko ozeano horretan argizpiak jartzeko presto. Jana Maritorenak enbe! Arratsaldeon! Gure poesiari barre egiten dio, baina tira, berak ere badu bere alde poetikoa. Goreti Oreja Michelena, arratsaldeon! Arratsaldeon! Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 426 garrena du, arratsaldeak 4:14 minutu, eta urriak 6, gu hemen 3. Eta, bueno, gerorago gehiago izango gara, eta gerorago gutxiago, ze haze dantza gaur hemen sartu eta atera ibiliko dira. Lankide guztiek, uste dut, kapitainari egokituko zaiola, ontzi honen lemari heldu eta hemen aulkian geldik egotea zuekin, urrengo 2 orduetan plazarra. Baduzue, hemen gurekin, naiz erratian bigarren kafean.
Suelo confundirme con facilidad lo que soy y lo que escribo. A veces pienso que soy un sueño tan real que casi me siento vivo. Y te lo juro que no puedo saber. Y te lo juro. Bueno, gaurko egunez jaio zen Bobby Farrell, Boniem taldeko abeslari eta DJ edo gaurko egunez hiltzen Eri Van Halen musikari erraldoia, baina guk etxeruntze jodugu pixka bat Bilborun zein zuzen ere gaur jaiozelako Fito Cabrales. Bai, Fito y los Fitipaldis taldeko lider bezala zautzen dugu, lehenago ere, joan zait, izena? Platero itu taldeko abeslaria zen, jode. Zenbat ordu pasako nituen, Platero itu entzuten, orain hemen zalantzan geratzeko. Cielo hermético, hegaztirik gabeko, zerua. Kantu hau Fito y los Fitipaldisen, azken lanetik gaurko saioa abiatzeko eta maite duten tarte abiatzeko gaur eskuinetik hasiko gara. Osondo. Ez, gauzat egingo dut oian, etzait gustatzen, buelta emango dut, eta ezkerretik hasiko gara. Goreti hori jazina zure maite duta. Bueno, nire gaurko maite duta. Badakizen bezala, hemen, oso kafezaleak gara, baina kafeari, puntuak irabazten ari. Kafeari ez zaio azukrea botatzen, inoiz. Zer gertatzen da, mikaztasun honen baitan, gozo puntua ere behar dela, eta nik maite ditut, kafearen ondoan, gozo puntu hori jartzen dizutenak, gaietatxo bat edo zerbait. Gutxi dira, azken aldian hartzen ditudan kafeek ez dute gozo puntu hori, baina bueno, tarteka agian tabernaren batean topatzen duzu gaieta txot esaten duzu. Bai, maite dut hau. Beraz azukrea ez, baina azukrea bai. Hori da. Yo te escribí la frase. Pentsa, Bidasoako muga horren bestaldean gehiago gozatzen dute, Frantziar estatuan ohikoa den Café Gourmand. Zaire ezagutzen duzuen, da postre zerrendan, ohiko postreak nolabait ordezkatzen dituen kafe bat, eta inguruan postre txiki batzuk, izan daitezke bi trufa gaietatxo bat eta gaztatarta buska bat, edo oso txiki eta justu kafeari hola goxotasun puntu bat emateko. Eta oso gozozaleak ezkarenok, oso postrezaleak ezkarenok, baliatzen dugu pixka bat hori postrea ordezkatzeko gozo pixka bat bai, nik txokolatea eta trufak oso ditut maite, bestelako gozoak ez igoalen beste, eta kafea postre bihurtzeko. Beraz, maite dutik ez nuen, baina eskerrik asko Goreti hori jazen ere maite duta, Café Gourmand delako kontzeptu hori da. Oian Amaritorena, zein zure maite duta? Nik bi esango ditu bat lotuta, ni ez naiz kafezalea, dakizuen bezala, baina niri izugarri gustatzen zait norbaitek kafe hartzen dunean eta gaietatxo hori jartzen diotenean niri ematen didala. Badaude batzuk beti. Eta eskerrik asko, ni oso gozozalea naiz, zure kontrana kaso. Eta orduan gaieta hori gaina irutzen zaizkit, izugarri goxuak. Eta izugarri gustatzen zaizkit. Bueno, hori maite dut txikia, igual horrekin gatuko naiz, edo beste bat. Polita, beste ban eda ez du? Bueno, bai, ze gaur justo kotxez etorri naiz eta askar eta beti bezala presaka. Eta irribarre atera dit momentu irudi batek trafiko handia zegoen Tolosan, mantxo egin dozen kamioien bat aurrean zeolako eta justu gero agendan esango dut bihar ostirala Tolosan emanaldi bat dagoela, Tantiaka antzerki taldearena, eta justu herrian badago kultura agenda moduko bat edo pantailatxo bat, eta bertan justu ikusi dut irudi bat, antzezlan horrena eta ikusi ditut Martxelo Rubio eta Teresa Kalo, eta irribarre atera zait, esan dut, aize polita gaineanik biekin lan egin dut, gero beste irudi bat ikusi da, ezakit, eta horrekin ja, kotxean irribarrearekin jo naiz, eta orduan poix jo naiz. Aizue, basaioa hasteko moduan ere bagara, Cielo Hermetikoren azken akorde hauekin gu martxan jartzeko moduan gara. Keep calm and bigarren kafea.
Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Keep calm and bigarren kafea. Rodé sobre la escarcha en el asfalto. Sentí tu falta y ahora me asalta. Horrelatu dizuegu, gaur hemen joan etorrian ibiliko zela jende asko, izan eta ez izan, eta ez izan, eta izan, eta Maiaren alde hontan bakarrik utzi naute. Baina Maiaren bestaldean oso konpainia honean izango gara, beraz aurkeztuko dizkizuegu. Dagoeneko etxe honen oso ezagunaten bat, etxekoa dena, eta, bueno, urtez urte, ondaren jardunaldi hauen aitzakiekin ere gonbidatu ohiko bihurtzen dena, beraz bihoi, ongi etorri, Maria Romero Laspiur eta Anerrota Etxe. Kaixo, kaixo. Kaixo, arratsaldeon. Mikrofon horianen, edazu pixkat jetxi, daukezula hor, pixkatola beraka giratzen badezu nahikoa da, nahikoa. Bueno, aipatu duenik, hau, iaia urteroko itzordu bihurtzen da, bigarren kafean, ondaren Europako jardunaldiak udatik buelta izaterako iaia gertatzen dira, iraietik azarora bitartean edo, eta guk urteko lehenengo saio horietakoren batean martzen dugu aitzaki, ez? Honi erreparatzeko, Maria, eta zuk ekarri duzu, horren inguruan gehien dakien pertsona, edo behintzat asko dakien pertsona, beraz, bueno, oazen kokatzea, lehenengo zonen inguruan entzun duen arentzat ere, zer diren ondarearen Europako jardunaldi hauek? Bai, hori da, urtero moduan hemen gauz, eta ni, bai, esperta, edo gehienetarik dakina, ez? Ez dakit, igual badauz beste pertsona batzu asko dakitena honi buruz, baina antolakuntzan horregoten da topera, eta Gipuzkoako ekitaldi guztietan behintzat, bueno, daki pila bat, eta esplikatuko digu hoiei buruz, eta Bizkaia eta Arabakoei buruz bai, hainbat ekitaldiri buruz bai. Eta hemen goz berriro, normalian hori, iraia eta azaroan bitartean ospatzen dira, baina gehien bat urrian. Urria da hilabetea, ondarearen hilabetea, horrelako zerbait. Eta, ekintza desberdinak antolatzen dira, itzaldiak, erakusketa, lantegiak, bisita gidatuak, eta bar. Eta, erakunde desberdinak hartzen dute parte, pixkat ondare hau, ondare honi garrantzia emateko edo ezagutarazteko, ez? Eta urtero joten dira aldatzen gaiak. Aurreko urtean zen irisgarritasuna. Oingo urtean da jasangarritasuna. Orduan, pixka da gai horren inguruan ondarearekin zerikusia duen ekintza bat sortzea. Ez? Eta aurten, lema edo izan da, ondarea loratuz gozatu. Ondare jasangarria edo, erderaz? Patrimonio sostenible, bai. Hori da, erderaz eta euskeraz da pixkate lema, ez? Bai, beti egiten dugu, lelo bat bi hizkuntzetan. Beti izaten da euskera lelo nagusia, baina, saiatzen geha zerbait jartzen ere gazteneraz. Eta bai, Mariak esan duen moduan, urtero antolatzen dien ekitaldi kulturalak dira, beti ondarearen inguruan, eta Europako batzordeak hautatzen du gai bat, urte honetan jasangarritasuna, eta horren inguruan antolatzen dira ekitaldi pilo bat
Gipuzkoan, Araban, Donost, Bizkaian. Bizkaian, eta, bueno, hainbat lekutan, Nafarroan, bueno, Europa mailan... Lapurdi Zuberoa eta Baxe Nafarroan ere bai, Europa mailan izaki, bueno, Espainiar estatuan eta Frantziar estatuan bietan gertatzen direlako, ez da? Hori da, bai, frantsesak asko maite dituzte jardunaldi hauek, bai. Beraz, horrek esan nahi du, Lapurdin eta Baxe Nafarroan eta Zuberoan zaudetenok ere izango dituzuela eskura. Europako, nola izango zen hau frantsesez bilatzeko? Journée Européenne du Patrimoine. Baina, bai, Frantzian dia gehiago iraian, usteet. Beraz, akaso ja erdi pasata. Baina tira. Guk oraintzik martxan dauden hoiei helduko diegu, eta, asko daukagu hemen kontatzeko. Urtero egiten dugu, gaur, esan dudan bezala, maiaren alde honetan bakarrik nago, gero jana bueltatuko da, Goiuri gaur ez da gurekin izango, baina normalean 3 artean aukeratzen genituen hainbat plan, nik gaur saiatu naiz 3 aukeratzen, pixkate urak ordezkatzeko, gaur nire burua bidertu beharko dut. Baina hori beranduxeago iritsiko da, ze, badaude oraindik azaldu behar ditugun hainbat kontu, Maria. Hori da, azkenean, aurrekortian zan irisgarritasuna, enguan jasangarritasuna, eta saiatzen dira, ekitaldi guztia, pixkat horren barruan sartzen, edo sortzen ekitaldi batzuk, jasangarritasunaren barruan daudenak, ez? Eta, asko dakate zer ikusia mugikortasunarekin, adibidez, egin alizatea jarduera hori, oinez, bizikletas edo garraio publikoan, ez? Holan, bai, jasangarri izateko. Energiarekin, gaur egun gainera, energia dagoela oso garesti eta dakagula hemen krisia handia, argi naturala biltzeko, klimatizazio egokia egoteko, edo energia kontsumo txikia egotea, ez, ekitaldi hauetan. Gero, uraren kontsumoa, adibidez, ditugu modarekin lotutako ekintza batzuk gero aipatuko ditugunak, eta horrek adibidez, urarekin bebai zerikusia daukate, ez? Azkenean, zelan modaren kontsumoan, edo modaren produkzioan, uraren erabilpena oso altua izaten da, gehien bat kotoioaren produkzioan, adibidez, eta, horrekin bebai zerikusia duten ekitaldi batzu sortu dira Gipuzkoan, eta, gero, natura eta biodibertsitatea, azkenean naturarekin lotuta dauden ekitaldi asko daude aurten bebai. Urtero goten dian, ikuste dut Euskal Herrian naturarekin oso kontaktuan gaudenez, ez azkenean mendien artean itxasotik gertu, eta azkenean oso lotuta gauz gure kultura edo gure naturaren kulturarekin, ez? Ez dakitzen. Hori bai, hori da. Ondare naturala beti dago jardunaldietan, ez? Eta Mariak esaten zuen moduan, urte honetan saiatu gea, gaia hau izan da, baita ere, antolatzaileei pixka eta aholkua ematen, beraien aktibitateak modu jasangarrienean antolatu ahal izateko, ez? Eta horretarako egon gea Foru Aldundiko ingurumen saiarekin kontaktuan, eta beraiek eman zizkiguten aholku batzuk. Eta gero baita ere, programaren barruan, gehitu ditugu urte honetan garapen jasangarrirako helburuak, ez? Nazio batuek osatu zuten zerrenda hori, batzen da programan. Helburu bakoitza badago lotuta ekitaldiekin, ez? Azkenean, dirudi hor, ez dakit, agenda 2030 hori dela, ez dakit, oso urrun norbaitek antolatzen edo erabakitzen duen zeo zer, baina gero konturatzen gea horrelako ekitaldi zehatzekin badaukagula, ez dakit, adibide praktikoak, ez? Horrelako... Hori da, inalogula ekintza horietan, ez? Zelan, erreflexatu aldiren objetibo edo, helburu hauek, ez? Adibidez, ekonomia zirkularra, klimaren aldeko ekintzak, eta bar, ez daude 17 puntu desberdin, eta ekitaldi guzti hauetan, bat baino gehiago edo bat behintzat badaukate, ez? Barneratuta ekitaldi barruan, adibidez, zabaltzen baldin badugu, ez? Donostia. Gure urteko biblia. Hau da, hemen dakagu eskuetan. Ez dugu esan, baina, Gipuzkoan daude 132
ekitaldi ezberdin urte hortan. 122, ez? 122, bai. 34 herrialde desberdin. Hori da, esan nahi dut, herri askoetan daudela aukerak, eta Bizkaian eta Araban bai, oso hiriburuetatik kanpo gertatzen dien ekitaldiak direla baita ere, ez? Batzuetan badirudi igual gauza gertatzen dira bakarrik Donostian, Gasteizen eta Bilbon, eta ez badago bizitza hiriburuetatik haratago. Hori da, gainera, sartzen baldin bazarete jardunaldietako webgunean bilatu aldozu herrialde bakoitzetik, edo herrialde bakoitzean dauden ekintza ezberdinak. Hori da, iruditzen zaitu bai, oso praktikoa, azkenean, imaginau, bizizarela urretxun. Urretxun zer ekitaldi dauz, edo Zumbarragan zer ekitaldi dauz, ez? Holan bai argi ikusi aldozu, zedetara apunta gualzaren, edo holan gertu dakazu zen aukerak, ez? Hori da. Eta aurten berria izan dana bai da, brailezko ekitaldearen, gudakago hemen gaur gure eskuetan Gipuzkoako ekitaldien liburua, ez? Eta bertako portadan agertzen da programaren PDF irisgarria eskaneatzeko QR bat. Eta brailez. Brailez irakurri aldena. Eta gero, sartzen baldin bazara QR-ean? Da, PDF irisgarri bat, azkenean da ikusmen desgaitasunen bat akaten pertsonentzat dago egokituta. Eta beraiek erabiltzen dituzten aparailuak PDF-ak irakurtzeko, aldituzte ondo irakurri, dago diseinatua horretarako. Orduan, azkenean lehen urtean irisgarritasuna izan zen gaia, jardunaldien gaia, eta nahi genuen horrekin jarraitu, ez? Izatea bakarrik edizio batean lantzen dugun zerbait, baizik eta gurekin jarraitzea. Orduan, helburu horrekin jarri dugu baitare portadan, baitare jendia liburuzka hau hartzen duenean, nabarmentzeko badaudela jarduera desberdina mundu guztiantzat, ez? Bai, hori da. Irisgarritasuna nabarmentzeko. Hori da, gainera, sartzen baldin bazara ekitaldi desberdinetan, jartzen duzu irisgarritasun, ze pertsonetara dauden irisgarritasuneko pertsonetara dauden bai, hori da, ze gizarte kolektiboentzat dago egokituta ekimena, eta baita ere ze irisgarritasun neurriak dauden. Hori hasi ginen lehen urtean, eta urteantan ere jarraitu dugu. Bai, oso polita iruditzen zait, ze azkenean da zerbait, hemendikan aurrera nik uste dut derrigorrezkoa izan biako zana, ez? Azkenean heltzeko ahalik eta jende gehiago ni, eta jende guzti horrek, edo normalian ekitaldi hauetara ez dena juten, ze uste dagoelako, berantzako ez dagoela gogituta, eta behintzat eukitzeko aukera, jakiteko junal lan ala ez, eta bebai zabaltzea ekitaldi hauek mundu guzti. Gizarte, era desberdinetako gizarteari, ez? Bai, azkenean gero eta informazio gehiago eukita, hobe ez? Eta askotan igual badaude ekitaldi batzuk egokituta daudena, baina igual ez dugu jartzen, eta dea azpimarratzerakoan badauzela egokituta, bai, jendea gehiago animatzen da. Hori da, errezago, bai. Bai. Eta hori, eta beste gauza bat garrantzitsua aipatzeko da, 32 murriztu dela papelaren produkzioa liburuzka hauek egiteko. Azkenean, beste urte batzuetan asko produzituta fizikoan edo, panfleto fizikoan, eta aurten gutxitu inda produkzioa jasangarriago izateko produkzioa, eta holan hobetzeko pixkaz, azkenean, igual gehiegi produzitzen zen, eta zen erabiltzen hain beste, ez? Hori da, bai, azkenean, liburuzka hauek aurkitu ditzakezute, kulturetxeetan, museotan, udaletxeetan, eta, bai importantea iruditzen zitzaigun, liburuzka hauek imprimetzerakoan, alik eta efizientenak izatea, ez? Mariak esaten zuen bezala, ez botatzeko gero, ez? Bai, pena da. Guk, joan den urteko agadiez, ordozkagu, 2, gordeta.
Eta hirugarrena, hango eskubiko baldetan dago, baina gorreta dauzkagu, ze benetan xarma daukaten liburuak dira, hemen literatura asko daukagu, poesia, baina gero, ondarearen liburu iskabek gorreta dauzkagu. Eta hori gordeko dugu. Hala ere, esan behar nizuen, ze gogorra den jasangarritasuna bateratzea, paperaren zaleak garenokin, bai. Ez da gizuek liburu digitalen oso zaleak zareten, uste dut ez eta ni ere, eta horren jasangarritasuna da helburu bat hain komplikatu, hain kontraesankorra norberarekin batzutan. Bueno, liburuen kasuan aldegu liburutegietara joan. Gero, egia da neri batzutan gustatzen zaidala azpimarratzea, ez? Ez, eta gero bebai, adibidez neri, pasatzen jatana da, askotan irakurtzia PDF baten ordenagailuan oso zaila itzen jatala. Osa, askoz berrezo irakurtze dutela fizikoan dakatenian imprimatuta, zerbait, ordenagailuan baino. Ez dakit argian gaitxik dan edo ez dakit zer, baina niri asko kostatzen jata ordenagailuan irakurtzea gauzak. Behintzat apunte luzeak balin badira, horrelako emaila edo, bueno, badakigu eguneroko tasunean erabiltzen ditugun emailak edo horrelako gauzak, ez, baina igual ikasteko edo, eta gustatzen jata beti paperean aukitzea irakurtzeko, azpimarratzeko, eta... Ez que ez dezu igual barneratzen. Eta idazteko askotan. Idazteko, bai, nik askotan idazten dut lehenengo paperan eta gero ordenagailuan. Zerbait importantea bada, bai, azkenean, ez dakit, errespetua ematen dizu paperak, ez? Eta ordenagailuan egiten ditu gauzak, como, bueno, edo zer modutara. Pentsatzeko eta idazteko nertako errezagoa da. Ala eta guztiz bebai, berrera dira paperak, bialetatik, eta txokotatik, eta txokoak geratzen ez direnean txokoen azpitik, eta nik hemen daukat apunte partitura baten atzekaldea dena apuntez beteta, ze partitura janun behar, eta hor asko. Bigarren kafean, ala ere, nik kazetari bezala beti irabilidet papera. Bigarren kafean hasi ginean eta Drive bitartez lan egiten dugun enean eta bar, gero aztertu barko zan, Driveen erabilerak ere, zenolako impacto ekologikoa duen, serbidoren mantenuak eta bar, baina bueno. Den ordenagailuan daukagut, ez dugu ezer imprimitzen. Eta gaur, Mariarentzat imprimitu dute tarte honen gidoia, eta nahi gabe eman dizkiot 3 kopia egiteari, orduan bakoitzak gidoi badaukagu, eta pentsatu dut, egia esan paperean dena garbiago ikusten da, apunteak ardaitezke, baina nago hainoituta ja, ez dakit, hemen dauzkat 2 ordenagailuak soinu maila, beste teklatu iPada eta mobila, eta ja, paperarentzako lekurik ere ez daukat, baina guk dena ordenagailutik egiten dugu. Nik dana, papera, eta nire kuadernotxua beti, oza, dira, hemen reglaspirren marrazki guztiak, beti dira borroia. Claro, ez que ez dakizu inoiz. Naiz eta oso digitala izan, beti marrazkian lehenengo eskusateratzen dira. Nik sormenerako ere nahiagoet papera, Inspirazioa ez dakizu. Moleskina non nahi, eta batzutan tokatu zeite gazkinen batean, boligrafoa beti ukitzen dut boltsikoan, aneri utzi didan hori normalean nerekin izaten dut, baina beste bate dagoeneko sartu dut poltsikoan, zeda, hau da, ogibidearen gaitz horietako bat. Eta hegazkinen batean pasazait paperik ez euki da, joan komunera, eta egoten dia olako pixat eskatologikoa sona dezake, baina ulertu kontzeutu. Egoten dia, eserlekua tapatzeko moduko papel, ez dakit txarolez, baina ez da papel normal, ez da zelulosa da, papelola, eta horretako bat hartu, tolestu pixkat karratu xamar bihurtzeko, eta horri idazten hasi. Eta hau egia dela ziurtatzeko, entrevista bukatzen dugunean, hango mai gainean daukat duela urtetapiku, oraindik garbira pasa ez dudan, horrelako komuneko zea batean idatzitako hitz batzuk. Gauzak berre erabiltzea eta beste bizi bat ematea oso garrantzitsua. Baina hau berre erabili gabe dago, Ez negin zer esan nahi zuen anekorrekin, gehatu nahiz pixkat... Ez nengoen hortan pentsatzen ari, baizik eta ekintza batzuetan, baina, bueno, ondo dago argintapena. Argi ustea, ezta? Bueno, hemen txaipatu ditu, jasangarritasuna horren baitan, badaude ardatz batzuk ekintzek badituztenak gomendio bezala, ez? Mugigortasuna, energiaren erabilera, ura aipatu dugu, natura eta biodibertsitatea, erosketa berdea eta zirkularra, eta hondakinen kudeak eta bera ere. Horre guztiak hartzen du pixua, gero aztertuko ditugun plan guzti hauek, edo ekintza guzti hauek proposatzerakoan, eta neurri batean ondarearen jardunaldi hauen, ardatz edo ezaugarri behintzat badira, ez? Bai, hori da, azkenean dena daude lotuta bateron batekin. Edo bat baino gehiago, ez? Normalian. Eta bai, liburuska hartzen balin baduzu, edo sartzen balin bazarete,
webgunean daude hiru webgune desberdin dago eta gero bat orokorra, ez? Badago bat, webgune bat programa guztiak lotzen dituena, 3 lurraldetakoak, Europako marratxoa ondarea.eus, eta bertan daude programa guztiak. Bai, hori da, igual logun bai bestela zelan da. Streamingen jarriko dugu, oraintxe. Bai, holan erresteko jendeari bidea erakutsiko dugu sartzeko. webgunea eta elkarbanatuko dugu mundu guztiarekin. Eta hori da. Eta hor agertzen dira denak. Eta agertzen dira bai, bakintza bakoitza dakan, beran garapen jasangarriko helburua. Hala ere, entzuleak kokatzeko berriro. Europako gidoia ondarea.eus webgunean hor topa ditzakezu Euskal Autonomia Erkidegoko proposamen guztiak. Hori da. Eta, bueno, hastiko gara pixka komentatzen, ez? Estekin nahi bosfeni hasiko nahi. Oso, no? Gainera nik... Zurearekin. Bai, hori da, jardunaldi marruan beti parte hartzen dut, ane laguna izan da zelan ez parte hartuko. Bueno, eta azkenean ere jardunaldi hauetan nahi dugu jende berria parte hartzea, ez? Izatea beti jende berbera, eta azkenean ez dut aipatu, baina oso garrantzitsua dira jardunaldi hauetan eragileak. Azkenean, Gipuzkoaren kasuan adibidez dakago como 60 pertsona ezberdin bere ekintza antolatu dituztenak, eta badago Maria bezala artista, baina gehien bat museoak, udaletxeak, baina bueno, edozeinek hartu dezakela parte. Urte honetan ere gehitu ditugu elkarteak ingurumenarekin lotutako proiektuak dituztenak, adibidez, ekolimpieza ciudadana, edo baita ere gizarte arlotikan Gipuzkoako epilepsia elkartea, azkenean da nahiko anitza dakago. Bai, eta interesgarria, igual edozein entzun dago ezin dagoela parte hartu, baina edozein pertsona edo, artista, sortzaile, ez dakit, galeria bat, edozer, artearen eta modaren munduan dauden, ni beti nandoten datorrela pixkat horri buruz hitz egitera, edozeinek parte hartu aldau beran ekintza sortuz. Eta ekintza izan alda, edozein motatakoa, nik adibidez lantegi bat ingoz, baina badaude direnak erakusketa bakarrik, edo hitzaldiak, eta azkenean antolatzen dozu pixka, zure ideia edo zure, bururatzen zaizuna, ez? Dakana pixkat zer ikusia ondarearekin, eta oinguan badibidez jasangarriketasunarekin, ez? Baditugu ere escape roomak. Hori da, escape rooma, Donostiako escape rooma, hori gustau jata bai, Nik ere ikusi eta egia esan, nire proposamenak hiriburutatik urrun joango dira, baina itxura guapo dauka. Osi itxura bolita dauka, beraz aipatu. Eta bai, hori da, azkenean escape roomak antolatu aldute ondarearen. Bai, badaude escape room asko historiarekin erlazionatuta daudenak, eta ondarearekin noski orduan zentzu guztia daka horrelako ekimen batean parte hartzea, bai. Hori da, eta nik adibidez aurreko, nik hirugarren urtea parte hartzen dutena, ez? Ondan, eta aurreko urtean ineban, pixkat parte hartu neban, gordaioarekin bat, gaur ez dakize partzen jatan hauan, gordaioarekin bat. Bide batez, gordailuan saio bat egingo genuela zin egin genuen. Bai, eta denboraldi honetan beharko du, eta berandu baino lehen. Antolatuko dugu. Bai, martxan jarri behar dugu horrekin, Bai, hori, aurreko urtean ineban, gordailuarekin bat. Orduan, naiz eta, einan los ekintza desberdinak, fusionatuta bi espazio desberdin, edo bi... Orduan, dana da pentsatzia eta hurrengo urterako animatzen zaituztet parte hartzeko, azkenean bihar dira ekintza desberdinak eta gazte ekintza gehiago igual, ez? Gero eta gehiago dauzela, baina azkenean pixkat batzutan faltan botatzen dela, ez? Justo urtean da, aurkezpena egin genuenean iraiaren amaieran, familia argazki horretan, gazte desente zegoen. Ja, nik ez nintzen ja gazteena. Barkatuko diazu, Rota Etxeandere, baina zu aspaldia etzara, hainbat ingurutan gazteena izango. Hemen gaztaroaren igarotze hori asumitzea gogorra izaten da, baina pentsa, gurekin hasi da astelenetan lanean eta praktiketan aste guztian zehar dagoen Goreti Oreja Michelena, gaur gurekin aritu da lehen orain alde egin behar izan du, baina 20 urte ditu. Eta nengoan konturatu nintzen, bere gurasoen belaunalditik gertuago nagoela, bere belaunalditik baino. Ez askogatik, baina hor, meridianoa pixka gaindituta.
Ja. Beraz, atera kontuak, gaztetasun, bueno. Bueno, adina jarrera bat da. Hori da. Ba, nik oinguan bebai, ekintza bat proposatu dut, tailer bat proposatu dut, ondare jasangarria irudean ditzen dena, eta egingo dena oingurtian, ez da egingo Posidonian, egingo da Gila espazioan, dela artista espazio bat berria sortu dena Donostian, Gorza auzoan, Posidoniatik oso gertu. Eta, egingo duguna da, pixkat, emerrelazpiurretik sortzen diren piezatxo desberdinak, adibidez, kolekzio berrietan desegiten diren piezatxoak, azkenean, naiz eta, formak eta askotan transformatu egin behar dira, sortzen diren lehenengo formak bukatzen diren, azkenengo formetara, ez? Eta hor prozesu bat dago, eta askotan geratzen dira pieza batzu, inoiz ez direnak erabiliko. Eta hori da, junai gordetzen, jabetean zehar, lantegi hontan erabiltzeko eta lehenengo puntua izateko diseinu berrietara eramango diguna, ez? Azkenean bakoitzak egingo du diseinu bat horrelako pieza batetik hasita. Ondo esplikatu nahi zen. Orduan da, berrerabiltzea sortu dira zen piezak eta ez direnak erabiliko nire produkzioan, beste diseinu desberdin batzuk sortzeko, eta bakoitzak beran pulzeratxoa, koiarra, belarritakoa, barotxea sortzeko. Eta egia... Noiz, izango da urriak 29an, larun bata, 10:00 ordu 2:00. Eta nire webgunean dakazuten linka nahi bazue, zue apuntatzeko. Eta konturatu nahi egia zen, urten, modarekin eta artearekin, edo moda jasangarriarekin ekitali desberdina daudela, eta... Bai. Ni horren parte nahiela, baina pila daudela oso interesgarria direna, baita. Bai, egia da urte honetan dagola desfile bat, ere? Bai, moda jasangarriaren desfile bat, bai, Bergaran. Bergara dela, azkenean, ehungintzaren iria, ez? Euskal ehungintzaren iria, adibidez, beti kotoiarekin lotutako fabrikak egon dira bertan, eta aurten ingo dutena da, kotoi proiektuarekin, kotoi da, proiektu bat sortu dena Donostian, aurrekoan egon ginean zinemalian hitz egiten beraietaz bebai, kasualidades. Fanik eta Maialen porroiek sortu duten proiektu bat da, eta beraiek kotoiarekin sortzen dituzte beraien erropak, ez? Kotoi, pixkat jasangarri batekin, eta abar. Eta beraiek egingo dute desfile bat, erropa, kotoiz egindako erropa jasangarriekin Bergaran. Baina ez hau bakarrik, kotoi proiektuko neska hauei daude, ekintza gehiagotan. Ezkio itxason bebai, beraiek antolatu dute ekintza ezberdinak, Igartu Behitiko museoan, Irizar enpresako oial, edo ehun ondakinekin sortutako gauzekin, ez? Lehenik eta behin nengo dute erakusketa bat, oial hauekin sortu dituzten, prototipo edo erropa desberdinekin, ez? Eta gero egingo dituzte bi tailer, bat umeentzat zuzendua, sortuko dutenak, umiek sortuko dute estutxetxo bat zagarran formakin, Irizarreko oial edo ehun hauen bitartez. Hori da. Eta gero nagusietara, nagusieri, nagusiendako pentsauta moduan, sortu dute beste tailer badala, sortu zure ekopoltza. Hori da. Eta hemen sortuko dituzte poltsatxo batzuk sagardoaren botila eramateko. Bai, edo botilak orokorrean. Hori da. Maiteke txampan botillare, baina egia da Igartu Behitik dakan historia oso lotuta dagola sagarrarekin eta sagardoarekin, ez? Azkenean baserria da, baserri dolare bat, eta orduan sagardoaren ekoizpena oso garrantzitsua da. Eta baita ere museoan asko lantzen dute betidanik jasangarritasuna. Orduan urte honetan
beraientzat oso aproposa zen gaia, eta, bueno, nahi izan dute, beste ikuspuntu batetik ikusi ez, eta erakusketa honekin azkenean izango dira 3-4 egun, non jasangarritasuna izango da nagusi, hori moda arloan, egongo da erakusketa, eta erakusketa aurkezteko ingo dute tertulia bat, eta bertan ere baitze ingo dute moda jasangarritasunara den inguruan, Irizarko kideekin, Kotoiko kideekin, eta uste dut ere Emausko kideekin hori esan didate. Bai, eta Getarian bebai, Valentziaga Museoan egingo dute, eta tailerreki bebai, Emauseko jantzi desberdinei, bizitza berri bat emateko, eta bakoitzak egingo du, pixkat moldatu jantzi horiek edo kustomizatu, eta Emausekin bat, bebai, sortu duten proiektu bada, eta erroparen berrerabilpenarekin lotuta. Eta asko gustau jatan beste bat, ja pasau dana izan zalako aurreko larun batian, da Ibarko Armagintza Museoan egin den lantegi bat, baita antzeko, zerbait antzekoa da, ze azkenean hartu dute, museoaren kartelak, pankartak, normalian izaten direla, loneta, nahiko gogorra, ez? Industrial bateko materialekoak, ez? Eta hoiei, bigarren bizitza bat emateko, azkenean hoiei bota itzen dira, ez? Ipintzen dira momentuan, erakusketa den bitartean edo eta bar, baina gero hori dana bota itzen da. Eta aprobetxatzeko hori, sortu dituzte hoietatik tote baj batzuk. Hori da, poltsak egin dituzte, hori izan zen asteburu hontan Eibarren, eta ze azkenean kultura arloan ere sortzen ditugun material pilo bat, eta askotan hor geratzen dira, ez? Gaur bertan egon naiz erakusketa berri baten aurkezpenean, eta esan dute erakusketa diseinatu dutenak, azkenan egin dutena baita ere izan da birziklatu beste elementu batzuk, beste erakusketa batzuetan parte izan direnak, Euskadiko Arkitektura Institutuan. Eta oso garrantzitsua da. Bai, eta interesgarria. Azkenean hori, askotan gauza asko desegin egiten dira, eta bigarren bizitza bat ematea, oso interesgarria, eta gainera geratu dira poltsak oso politxak, zergazkixak ikusi ditugu. Eizu, nik ere batzuk aipatu nahi ditut. Hemen, bestela, ez dira, zautziko bat berare esaten. Bai, eta Bizkaia eta Arabari ere heldu behar diegu. Oso gipuzkoarrak egon geha. Oso gipuzkoarrak zatezuek, bai. Aizue, banik daukat, esaterako, Bizkaia aldera jota, areatzan, gainera espaldi naiz areatzetik egon, eta badaukat gogoa. Pagomotzak iraunarazi beharreko altxorra, eta ibilbideak Gorbeiako Natura Parkeko Saldorpoko ezegunetik abiatzen da, zailtasun txikiko ibilbideak euskara jarriko dituzte, eta handik abiatu eta Otzarretarantz joango dira, eta han Juan Hidalgo historialaria Pagomotzez arituko da. Urriaren 15ean, goizeko 10:00-etatik, ordu 2 bidean, hantxe, areatzan. Hori, zaitezke, Pagomotz asko gustatzen zait. Pagoa orokorrean asko gustatzen zaidan zuaitza da, eta pagadietan uste dut zerbait berezia sortzen dela. Bestea, Euskal Herriko sendabelarrak, hau Otxandion egingo da, eta egia esan azken aldian, sendabelarren inguruan, ez asko, baino zertxo jakin dut eta interesgarri egiten zait, hemen ere izan genuen sendabelarren inguruko liburu baten aurkezpena, eta bada hor jakituria galdu xamar bat, eta oso interesgarria. Hau ere, biak batera ezin dira egin, ze urriaren 15ean da kasualitatea 11:30 Otxandioko plazan, eta oso interesgarri iruditu zait. Eta adibidez, beste hau, esango nuke Busturian izango dela, ez da Busturian izango, non izango dau. Ni pantailazo gatera ditut, hemen lasai irakurtzeko, eta orain zalantzak sortu zaizkit, baina, bai, hau Busturian izango da. Urdaibai ondare jasangarri izena du, eta bizitaldi gidatua garapen jasangarriko eredu Urdaibaiko biosfera erreserba ezagutzeko. Biosfera erreserba bat zer den azaltzen du, eta baita Urdaibairen ezaugarriak, horren kudeak eta eredua, natura eta kultura ondarea, eta naturaren babesa eta garapen ekonomiko eta sozial jasangarria uztartzeko egin diren proiektuak ere. Begiratokitik ingurune ikusgarriaz goza daiteke, Padurak, Atxarreko San Pedro, Izaro Uartea, eta Leida Hondartza. Eta hau, errepikatuko da hainbat momentutan, euskeraz eta gazteleraz bi aukeretan izango da, urriaren 8an, 15ean, 22an eta 29an,
esango nuke, urriko 4 larun batetan, arratsaldeko 5:00 6:00 bidean, beraz, hori ere bai. Bai. Oso polita, gainera, urdai baita, oso polita. Bai, eta gainera, jardunaldi hauetan, esango nuke, asko gertatzen dela, gertuko gauzak beste modu batean ikusten dituzula. Ze azkenean ikasten duzu pilo bat, eta behar bada, bezakit urdai baitik pasatzea 1000 aldiz, eta ez da kizkizu hor gertatzen diren proiektuak, ez? Edo Iñigok aipatu dituen baimat gauzak. Bai, adibidez, lekitxone, ni lekitxora juten nahiela udan, eta dakagu irla, San Nikolas irla, Garraiz irla, oso polita, ontzen oso modan jarri da, kanpoko jendea edo lekitxora juten danean, irlara juten da, ez? Dago bide bat, ondartzatikan irlara arte, Marilla behian da honean, pasago alzarela, ez? Eta lekitxon bai antolatu dute bizita gidatuak irlara kontatzeko bertan dagoen historia. Ze azkenean, lan arkeologikoak egin dituzte eta topatu dituzte hainbat arrasto desberdinak, eta historialari batek esplikatuko du eta bizita gidatu bat egingo du Irlan, igual askorentzat eta bertan bizi diren askorentzat ez ezaguna diren gauza asko aipatuko dituenak. Eta oso polita bai iruditzen zait. Azkenean hori askotan da kasu zerbait oso gertu, egunero pasau zarela bertatik, eta ez dakizula bertako historia zelakoa dan, edo zindan. Bai, guztiz. Eta horren arira da ere Araban, atentzio eman ditere egingo duten tailer bat, eta izena ikaragarri gustatu zai, kalek hitz egiten dute. Eta, izango da, irakurri dudanaren arabera, ibilbide bat, bertako street arta edo uztartzeko eta bere historia kontatzeko, eta gero bizitak egiten dutenak izango dute aukera beraien grafitia diseinatzeko. Hori da, bai, eta lotuta helburu jasangarriekin. Ze azkenean, beraiek ere aipatzen dutena da, grafitiak eta street arta bai direla ere mezuak transmititzeko bidea, ez? Hori da, bai. Eta azkenean oso potentea, gainera. Sortzea mezu bat, pertsona desberdinen artean, jasangarritasuna bultzatzeko, ez? Bai. Eta, elkarlanean, bai, oso polita. Hori izango da, aipatuko dut, urriak 15, larun bata, Dena urriak 15 gertatzen da hemen. Dena urriak 15. Ze begia daukagun. Daude beste gauzatzuk. Ez baino haize. Horretatik kanpo, baina, bi astetan izan da jendia antolatu daiteke. Antolatu daiteke, bai. Eta izango da, ez dut ondo irakurtzen. Amerika aretoan. Amerika plazan, Gasteizen, hori da, 11etan. Batzuk pasa dira dagoeneko, baina urrian batean kultur ondare iraunkorra gesaltza ainanan ere oso ederra izan zen. Badaukat lagunikan egontzena eta benetan gozatu zuena, eta hor, iturburuetara bisita, arkeologia gesaltza ainanako eliza eta arresian, plan zoragarriak antolatu zituzten, eta plan zoragarri gehiago asko izango dira, beraz, errexena aipatu duen bezala, Europa lagundu jazu, Europako gidoi ondarea. Gidoi-ondarea.eus, eta gero Gipuzkoa kulturan, Bizkaikoa webgunean, eta bai Arabako foru aldundiaren webgunean. Bai, eta hori, venga, animatu zaitezte. Heldu da, udazkena, hori da, udazkena, uda pasau da, pixka triste jartzen gara beti, baina ez, ikusi zen gauza gauzean itzeko hilabete honetan. Ondarea loratzen da. Ondarea loratzen da, hori da. Eta ipatu nahi genuen, Ani Ernaus izan dela, Nobel literatura saria gaur bertan jaso duela jakin dugun idazlea. Asko ezagutzen eta maite du emakume honen literatura Goiuri Ezeizarandiak, eta horrexegatik genuen buruan haren zatitxo batzuk zuekin elkarbanatzea, baina biharko saiorako utziko dugu. Hemendik poza hartu dugu, eta batez ere saio honen kide diren batzuk poza handia hartu dute Ani Ernausen literatura benetan gustoko dutelako, baina bihar hartuko dugu tartetxoa torren inguruan aritzeko.
Eta agurtu behar ditugu, Ane Rotaetxe eta Maria Romero Laspiur. Gaur DJ lanetan ez da Maria Romero Laspiur aritu, gaur Ane Rotaetxe aritu da DJ lanetan, eta bere aukeren artean Rural Zombiesen Fall Out, honekin egingo dugu arratsaldeko 5:00 bidea, segituan estudio zentraletatik, azken orduko informazio ere izango dugu. Maria Romero Laspiur, Ane Rotaetxe, mila esker biei. Maria, zubi aste barrura arte, Ane, zu datorren urtera arte. Laugarren kafea. Eskerrik asko bioi, ondo izan. Eskerrik asko, agur. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Arratsaldeko 5:00 dira eta egunero bezala bagoaz Naiz Irratiaren estudio zentraletara bertan Egoi Belategi lankideren eskutik azken ordukoa ezagutzeko. Jaba mikrofonoa irekitzen badugu, oraintxe izango dugu Egoi entzuteko aukera. Hortxe ba, aurrera. Oain baitzutan azpera, arratsaleko 5:00 zer modu zaudete hementxe Naiz Irratiko azken ordukoak lehenik eta behin esan behar. Mexikotik heldu zaigula albistea, bertan Lapurdiko bikote batek 3 aste daramatzala desagertuta. Michel Amado eta Asia Majur, Donibane Loizune eta Ziburukoak urrenez urren irailaren 12 daude desagertuta, Frantziak Mexikon duen enbaxadak jakitera eman duenez. Enbaxadak gaineratu du Mexikoko agintariekin lanean ari direla bikotea lehenbailen topatzeko. Bikotearen azken aztarna Chiapaseko San Cristóbal de las Casas hirian kokatu du Reforma egunkariak. Iturri berberen arabera, Majurren arrebako hartarazi du Chiapasko turismoari zuzendutako interneteko hainbat forotan, bikotea bilatzen ari direla eta hainbat astez ez dutela haien berririk izan, hainbat egunez hobeto esan da. Narkotrafikoak eta ustelkeri administratiboak eraginda bereziki 106.000 pertsona baino gehiago desagertu edo desagertutzat jo dira Mexikon 1974 urtetik zifra ofizialen arabera. Lan arlotik dugu beste albistea, Labek Gasteizko kaleak hartu dituelako gaurkoan Euskal Eskola Publiko Komunitarioa aldarrikatzeko. Sindikatuaren esanetan hezkuntza esparruan trantsizio egiteko tresna izan beharko luke hezkuntza legeak 2 saretan oinarritutako eredu dualetik sare publiko burujabe eta deszentralizatu berri batera jauzi egiteko. Hezkuntza legearen lehen zirriborroarekin kritiko agertu da oso Hamaika telebistaren mikrofonoetan Igor Arroyo sindikatuko koordinatzaile orokorra egungo eredu duala atzean uzten ez dela iritzita. Eusko Jaurlaritzak aurkeztu duen zirriborro horrek ez du jasotzen hezkuntza eskumen osoak eskuratzeko ambiziorik, ez du egiten inolako planteamendu eurik gaur egun hitzarrita dagoen hezkuntza sistema duala gainditzeko, ez du egiten euskalduntze prozesuan benetako jauzia planteatzeko, orduan ez du egiten inolako definiziorik eta ez ditu langileon beharrak eta eskariak aintzat hartzen. Arratsaldeko 5:03 minutu duela pare bat ordu izan da bai, istripu bat Nazional 240 errepidean, autopilaketak izan dira pare bat orduz, horiek ere amaitutzat jo berri ditu trafiko zuzendaritzak. Gainerakoan, lasaitasuna nagusi, konexioa itzultzen diogu bigarren kafeari informazio gehiago guraldetik, 6-etatik aurrera informazioaren ariaren 3. edizioan, gero arte.
Naiz irratia. Bueno, ondarearen planen artean, oraindik ere Jon Lizek bota digu, hemen urriak 15 deba goieneko erreka garbitzea ere bai. Bai, erreka garbitzea gauza garrantzitsua da gainera. Denok behar genuke. Bad night. Girl, you really got me now. You got me so I don't know where I'm going, yeah. Oh yeah, you really got me now. You got me so I can see that night. You really got me. Oh, you really got me. Oh, you really got me. Aitan zuten ari garen hau, Eddie Van Halenen You Really Got Me 2020 garrenean gaurko egun zendu zen musikari herberearra 1955 jaiota, bere musikak auskalo zenbat proiektu, zenbat inspirazio eta zenbat kantutza utzi dizkigun tartean, hauxe, You Really Got Me. Girl, you really got me now. You got me so I don't know what I'm doing. Girl, you really got me now. You got me so I can't sleep at night. Girl, you really got me now. You got me so I don't know where I'm going, yeah. Oh yeah, you really got me now. You got me so I can't sleep at night. You really got me. You really got me. Oh, you really got me. Oh, oh, oh. Laster naiz irratian. We don't say. ¡Hola, Anduel! Que sepáis que los padres son los reyes. Municipales y otras más también poniendo denuncias. ¿Quién tenemos la razón? We say salamala. Saio berri baten estreinaldia. Eixo, kezandon egin naiz, eta Zarramarrakoek gonbidatu naute, ez dakit zertara, zerbaitera. Orduan, mesedez eskatu behar dizuet ez ikusteko. Eta batez ere ez utzi gurasoi ikusten, zelotxa. Haupa, kaixo, Jon Iraola naiz, eta hemendikan mezu bat erarazi nahi nizueke Zamarrama edo Zarramarra edo, programa Ximaurroi jarraitzen duzen guztioi. Hemen goian klikatu boteia eta utzi jarraitzeari emaiozue nire partez, bai? Agur bat eta aio! Hau bai, ni Aitor Bengotxeanaz eta gonbidatu naute Zarramarra izeneko podcast batekoak behien programara. Pertsonaliki esango nitzunez jarraitzeko, ez dakizarrakaten hor eskuartian gaina izen horrekin Zarramarra, ez dakit. Jaun Andre Maiteok, ez dakit entzuteko modukoa izango den, baina bai, laster naiz irratian. Zarramarra. Euskal presoen sakabanak eta hainbat hamarkada daramatza eta giza eskubideak zapaldu ditu behin eta berriz. Helburu jakin batekin jaio zen, baina helburu hori ez zen bide horretatik heldu eta espetxe politika honek eragin duen gauza bakarra sufrimendua areagotzea izan da. Bai presoena, baita senide eta lagunena ere. Azken urteetan egoera asko hobetu den arren. Lan ederra osatu dute, lan tajuzkoa eta sakona, bihar naizen ikusgai izango duzuen eta entzungai Euskal presoen sakabanaketa eta urruntze politikari buruzko ikusentzunezko erreportajea 35 urte inguru iraunduen egoera baten amaieraren atarian lan hau
zatitxo bat elkarbanatuko dugu zuekin, baina bihar oso osorik ikusteko aukera izango duzu eta benetan merezi duen lana izango da. Politika kriminal bat. Puerto de Santa Maria, Algeciras, Almeria, Castellón, Badajoz, Alama, Paris, Gen. Euskal Herritik 100 kilometrora dauden kartzeletara urrundu dituzte euskal presoak hainbat. Keep calm and bigarren kafea. Konturatu ez pasarete, osteguna, eta konturatu ez pasarete orain arte, dagoeneko bostegun programara bidean goazen honetan, ostegunero, Jana Mariturena genbek zuen estresa areagotzen du. Ez esan hori... Ez, arte eszenikoak badira zuen antxietatea kontrolatzeko moduko eskaintza bat, badira zuen bizitza aberasteko, zuen goxotasunerako, baina hainbeste plan ekartzen ditu Jana Maritorenak, batzutan sortzen digula alako estresa dena ikusi behar horretan. Neri ere bai, sortzen dit, esan esatet, ai, hau ere, kaka ezin dut, ai, bai, hola biltzen naiz, baina, bueno, denbora dago, eta hola informatua gaude, eta gero bakoitzak aukera dezala. Eta pake asko ematen du, antzeslan bat ikusteak, edo dantza emanaldi bat ikusteak, beraz, hasiko gara lehenak botatzen, ostiraletik, bake lehorra izango baita getxo noian, Hoxe, musike barrin eskainiko du tartean antzerki taldeak, 7 terdietan. Patxo Telleriak zuzendu eta idatzi du, eta aktore Mikel Osada eta Aitor Fernandinho. Eta gaur gainera hasi gara gerrak eta horrelakoak, protagonistak Serrano generala eta Orue diputatua dira. Bai, eta galdera hau planteatzen dute, edo honen inguruan, hausnarrarazi nahi digute. Gizartean zenbat eta gorago gauden, edo dagoen jendea, erantzukizun handiagoa dute liskar eta horrelakoak sortzean. Eta gizartean zenbat eta berago egon berriz, gehiago da sufrimendua. Eta horren inguruan, diputatu eta general hau, hor txarituko dira. Beste ikuskizun bat. Erre aldarri bat bertsoz, Galdakaoko Torrezabal kulturetxean atxaldeko 8etan. Poesia, musika, bertsolaritza eta antzerkia nahasten dituen lana. Baina pake giroan jarraitu behar dugu, Jana. Bai, hoxe, zoaz pake santuan. Gernika Lumoko Lize Bantzokian atxaleko 8etan. Izango da, honi buruz noizbait aurreko demoralean itzen genuen, humorez betetako antzeslana da, Mikel Askurain eta Ane Gabarain aktore dituena, eta sexu harremanik eduki gabe denbora asko daraman bikote bat izango da, eta emazteak senarra pozoinduko du. Zeo zertako, eta horrikusiko dugu, ze gertatzen den. Lan hau berria da. Lagun beltz asko, eta gainera aurre estreinaldia izango da aste honetan, bihar Urnietako Saroben eskainiko duten atxaldeko 7etan. Eta izenburuak esaten duen bezala, arrazakeriaren inguruan hitz egiten dute, 3 aktore dira, Asier Ormazabal, Asier Sota eta Ramon Ibarra, eta horrelako komentarioak entzuten ditugunean, ze gertatzen ote den. Hemen ez da inorran arrazista esaten dugu, lagun beltz asko ditugula, gero beste komentario batzuk ere beste mota batekoak entzuten dira, lanak entzuten digu delinkuentzia gehiago dagoela. Horrelakoen inguruan arituko dira eta gero gertaera bat gertatuko da taberna batean eta horrek dana aldatuko du. Lagun beltz asko. Seguro kalapita galtzatzeko moduko lan ere izango da. Bai. Gura indik hemen geratuko gara zuekin, baina horrengo lanak agur esaten du, 3 bider, agur eta agur. Eta Donostiako Okendo kulturetxean egongo da, atxaldeko 7etan bihar ostirala. Heriotzaren inguruan hitz egingo digute, musika eta ipuin ezberdinak erabiliaz. Eta nik sarreran esan dudan bezala, semea pixka bat motelago da bilsoilik, Tantxaka antzerki taldearena, Tolosan eskainiko da, bihar ostirala, arratsaldeko
8:00. Luze hitz egin izan dugu lanaren inguruan. Eta gonbidatu asko izan ditugu, bertako aktore asko izan dira gurean. Eta Martxelo ere tartean dago, lehen aipatuz. Martxelo ere tartean da. Ados. Martxelo beste lan batekin etorri zen, Harri Horriarrekin, uste dut aurreko denboraldian edo duela bi, eta honetan berriz, bai. Martxelok egin aldu buelta gure kafe hutsetik. Esango nuke ez? Gonbidapena berriz Martxelo Rubio, botako izu amua berri. Baina besarkada sarietan, Euskal Aktoren batasunak ematen dituen sarioetan, antzerkian hautagaia da, La Panadera lanagatik, Sandra Ferrus bere, emazte eta aktore handiak idatzi eta zuzendu duen lanarengatik. Eta Sandra ere uste dut nominatua dela, bai, hautagaia dela. Bueno, kakapila, denei sarien aurrean eta besarkadazko. Iparradera joango gara. Ados. Saran, ostiralean, 10:00 goizian eta eguerdik ordu batean, eta larun batean, 9:30, 12 eta 4, pase dexente dituzte. Lanak. Pantxika Ateieriak sortu du, hemen aritu ginen berarekin, Elirale konpainiaren zuzendaria da bera, eta dantzariak Oian Indart edo Joritz Galarraga bakar bat izaten da, eta batzuetan bat eta bestetan bestea. Mugimenduari buruz eta mugimenduak argiarekin duen harremanari buruz, hola burbuila moduko bat agertzen da, eta ikuskizun hau 3 urtetik gorako edonorentzat. Lapurdin, Saran, lana, eta Pantxika Ateieria ere izan genuen gurean, eta ezagutzen duzu, honen talentua eta lanerako gaitasuna, beraz, animatu. Urrena, 10 Ataunen, bai, herriantzokian gauko 10:00. Gipuzkoan. Plan asko indaitezke aurretik eta ondoren. Eta amatasunaren inguruan hitz egiten du. Dantza bidez, antzerkia, poesia, bertsolaritza, musika, denetarik daukagu. Malditas plumas, Iruñako Gaiarre antzokian dantza ikuskizuna gaueko 9:00. Solpiko dantzari eta koreografoak gorpuztuko du, Bartzelonako paralelo lokaleko bedete baten bizitza. Dantza pixkat gehiago, Gela Jauziak, Arrigorriagan arratsaleko 7:00, Kukai dantza taldearen lana da, eta Jest Gelabert, bera izan zen sortzailea, duela urte batzutako pieza da, eta Nestor Basterretxearen lana dauka, oinarri. Bat, Andoaingo Basteron, 7:00 dantzaz konpainiaren 3 pieza labur, eta horrez gain, dantzan bilaka 2022 barnean, bihar, ostiral, larumat eta igandean, Donostiako Tabakaleran, emanaldi ezberdinak egongo dira, arratsaldean pieza motzak izaten dira, urtean zehar koreografia eta dantza sorkuntza bultzatzeko programa da hau, eta urtean zehar ekintzak egon dira, baina asteburu hontan egiten dute ikasturte amaierako aurkezpen potoloagoa. Larumatera joko dugu, ez da ostirala nahiko potente. Alare, dantzaren bilakaeran barruan badauzkazu hor bi izenburu oso erakargarriak direnak. Eta esatea nahi dezune. Bueno, nik esango dut lehenengoa. Nire zakiaren oskortasuna. Gustatu zaizu izena. Bueno, bai. Sugerentea da. Sugerentea da. Behintzat, eta imagina dezakegu, zerri buruzkoa. Zerri buruz, gure dekonstrukzio eta ez dekonstrukzio edo ustezko dekonstrukzioen inguruan eta ibiliko dela, baina badator beste izen bat hemen ere sugerente egin zaidana eta hemen ez nago hain ziur nundik joko duen, lurra jo, ondar okitu. Eneko poetika bezala da, ez? Bai, gaur poesiarekin ibilizara hasieran eta Cisnerosek ere idatziko zuen. Lurra jotzeari buruz. Bueno, helduko diogu, dantza bilakatu horri ere jakiteko horrengo gunetan ere, zenolako balorazioa egin duten eta bestelako kontuetan ariko gara, baina orain larumatera jauzi egingo dugu, Oiana, itsas behera aurkezteko. Bai, antzerki emanaldia, Barakalduko antzokian arratsaldeko 8:00, Espe Lopezek sortu du lan hau eta 2 gizabanako dira protagonistak. Beraiek eraikitako mundu isolatu batean bizi dira eta hor ikusiko dugu norbaitekin harreman gehiago dituzten edota ez. Etaren agiri bulegoa, hau ia zehoze komentatu genuen humorezko obra bada, Galder Perezek sortutakoa, eta Petral eta Makal dira protagonistak. Eta uste dut humore handiz egindako lana dela. Lemoako Kotxepi kulturetxean, arratsaldeko 7:30. Dantza pixka bat, Nuie. Gaztezenan, Donostian, atxaldeko 7:30. 6 akorrobata agertuko dira, zirkua eta koreografia nahasten dituena. Eta bikote harremanen dinamikak lantzen dituzte eta horma bisual batzu dituzte beraiekin ere jolasteko. Eta beste dantza ikuskizun bat, sui realismo edo su realismo, Irungo Amaia antzokian 7:00 eta surrealismoaren inguruan
aritzen dena, baina dantzaren ikuspuntutik edo mugimendutik. Eta iganderako, amaitzeko, eta askarri egingo dut. Narizes jaialdia ospatzen ari da, eta Atarrabin kui emanaldia egongo da, txaldeko 4 eta 6etan. Narizes jaialdia Nafarroako emakume paiazoen jaialdia da, eta aurten 2. edizioa ospatzen dute. Eta kui Pirritx Porrotx eta Marimototxen azken lana da, euskararen inguruan dabiena. Baina, jaialdi hau ere, jendeak hurbildu nahi badu, hortxe, Argako erregina, hemen izan genuen aurkezten, oraindik gaztelerako bertsioa bakarrik zegoen, baina euskarakoa ere prestatzen ari ziren, eta euskaraz izango da 3 Urtzunen 6etan, Remigia Etxarren funambulistaren historia kontatzen du, nik Herriberriko jaialdian ikusteko aukera izan nuen, baina tafaian, eta oso lan interesgarria da, eta Remigiaren bizitza ezagutzeko aukera ematen duena, gainera askotan, ez? Ez ezagun izan dena, Iruñan lortu dute kale bati, kale bati ez zubitxo bati bere izena jartzea, eta lan honi esker, hori ere lortu da. Gure kanoa, Aretxabaletako Zaraia aretoan 5etan, eta txotxongilo pieza bada, txotxongiloak eta itzalak. Senegalgo Aba da ume protagonista, eta bere bizitza ezagutuko du. Geometria, bokatuko du berehala. Barakaldon 6etan, irudi geometrikoak 3 dantzariren bidez irudikatuko dira, eta 3D proiekzioak, akrobaziak eta dantza urbanoan hasten ditu. Eta azken proposamena ere dantzakoa da, Hondarribiko Itxas Auditoriumean 7etan Gorpuztu. Eba Gerron pieza da, hemen izan genuen bere dantzaria, Garazi López de Armentia, eta bertan egongo da, musika zuzenean du, eta iasan musika nire ustez lan honetan oso ederra da. Badakizue, badaukazu zer ikusia eta zer gozatu datozen egunetan, guk The Silence kanto entzun dugu lehenago, eta orain In My Head, Manchester Orkestra ari zareten zuten, segituan orkestuko dizuegu, Sutan dantza taldea. Try so hard to fight the feeling. It's all in my head. It's all in my head. It's all in my head. Esandakoa, bagoazela aurrera. Emaiozu 2. aukera bat egunari. Naiz irratian 2. kafea. Sutan dantza taldea. Leire Bujanda, Nerea Llamas eta Igone Augusto. Altsasu, dantzariak. 3 txikitatik izan dute harremana gorputz eta mugimenduarekin. Euskal dantza edota gimnasia erritmikoan aritu baitira urtetan. Dantza garaikide edo modernoa Altsasuko dantzarimaren bitartez ezagutu zuten. Eta bertan sentitutakoak bultzatuta eta dantzari bezala euren tokia aurkitzeko bidean, 2018 urtean Sutan dantza taldea sortu zuten. Gainera, gaztea dantza lehiaketan parte hartu eta saria ere eskuratu zuten. Taldearen helburuen artean, formatzen jarraitzea, beraien estiloko koreografiak sortzea eta lehiaketa ezberdinetan parte hartzea daude. Horrela, gazteako lehiaketaz gain, beste hainbatetan ere aritu dira, Jungle Battleen esaterako. Batez ere, dantza garaikidean mugitzen dira, baina garaikide hitzak dantza era zabalean hartzen duen bezala, eurek ere estilo ezberdinak nahasten dituzte. Urbanoa, klasikoa. Taldea sortu zutenetik, dantza ikuskizun ezberdinak sortu dituzte. Su artean,
barruak hautsiz, dupla musika taldearen bideoklipetan ere parte hartu dute. Gaurkoan, Nafarroatik bisitan etorri zaizkigu, eta beraiekin euren ibilbidea zarituko gara. Hemen dugu gurekin, Bigarren Kafeko kafe hutsean, Leire Bujanda. Apa, egunon. Kaixo, aizu, nik lehenengo galdera egingo dizut, beti egiten dugulako kafe hutsa izena duen tarte honetan lehenengo galdera hau. Eta da, ea kafea gustoko duzun, ala ez? Asko. Toma. Salduko dizut, normalean goiuri gurekin izaten da, eta oian eta irurok, eta biak dira kafezale ez direnak. Bigarren kafe izeneko saio batean, zagito ondo nola gertatu dena. Eta orduan badaukagu guek hemen gure barne borrokatxoa, eta gustatzen zaigu, bueno, beraiei ezezko entzuten dutenean, eta niri baiezko entzuten dutenean. Berez, Leire nire taldean. Bai, baina joan den astean, zu etzinen, eta gure taldekoa da. Badakit erizuen taldekoa dela. Apuntatu ingoet. Gainera uste dut bidale digula galderatxo bat gero Leire dentzat. Bai. Bueno, Leire, hasieratik edo hasiko gara, bai, pixka bat. Nik esan dut dantzariman ezagutu zenutela dantza garaikidea agian gehiago, dantzariman ere aritu zarete eta irakasle ibiltzen zarete dantza eskola ezberdinak ematen, baina 2018an erabaki zenuten taldea sortu nahi zenutela. Nola izan zen hori? Izan zen, hori, hiruak gara irakasleak, Irantzu Gonzalez eskolan, eta kurtsa mailerako emanaldirako prestatu genuen irakasleen koreografia bat. Eta hor konturatu ginen, oso ondo eramaten ginela, interes berdinak genituela, eta hortaz gutxinaka hitz egiten hasi ginen, eta horrela sortu zen taldea. Egun batetik bestera. Eta taldea sortu zenuten, eta behin taldea sortuta parte hartu zenuten gaztea dantza lehiaketan, ez? Kaso batzuetan gertatzen da, lehiaketa honetan parte hartzeko egingo dugu zerbait, ez zuen kasuain dagoeneko taldea sortua zegoen. Bai, taldea sortua zegoen, baina izen oraindik jarri gabe zegoen. Izena egun horretan bertan grabaketa egunean sortu zen. Nondik datorri zena, ze hori ere galdetu nahi nizuen, ez dakit gero ere lan bati buruz gero galdetuko dizut pixka bat, sua ere hor sartzen da lan horretan, ez dakit izena ere suarekin ez dakit loturaren bat duzuen hortik edo? Bideoa grabatu genuenean, garrantzia eman nahi genion suari. Osa, lehenengo bideo horretan sua agertzen da, eta garrantzia eman nahi genion elementu horri. Eta hitz egiten egon ginen, azkenean, sua dela ere sorkuntzaren zakit nola esan sorkuntza plasmatzen duen zerbait, ez? Eta horregatik jarri genion zutan. Eta oso gustora izen horrekin. Bai. Eta nolakoa izan zen grabaketa hori, bideoa, hola, konta badezakezu ez dakit gure entzulek ezin dute ikusi. Akaso norbaitek ikusiko du, edo gero YouTubeen ere gero ere ikus dezakezue, baina kontaiguzu pixka bat, kontaiguzu nolakoa izan zen grabaketa, nola erabaki zenuten ere leku horretan akaso egitea, edo? Bai, grabaketa izan zen egun gogorra, Osea, egun gogorra izan zen, notz asko egiten zuen, azaroa zen, eta eman nahi genion, da oso musika estilo, ezakit, Skrillex ezakit ezagutuko duzuen, teknoarekin zer ikusia dukan taldea, eta eman nahi genion garaikide puntu hori. Osea, bi estiloak nastu. Nasketa oso arrara da, baina hori egin nahi genuen, eta hori, koreografia sortu genuen, aguraingo bikote batekin kontaktatu genuen bideoa grabatzeko, eta, beraiek ere, ideiak eman zizkiguten, hori, hain ez da beltza, baina ezakit, estilo arraroa daukan dantza eta musika bat denez, ez da gela batean grabatzekoa, baizik eta espazio handi batean, dena utxita, dena zikina, eta horrela sortu zen ideia. Entzuten ari garena da, ez da? Bai. Bai dio, kaskoa jantzi gabe, hori da pelarri ona, Gauza bera pentsatu dut, esan nondik entzuten du? Bai, entzuten eta laizteri ikusten izango, Drop the bomb from them.
down, down them. Drop it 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 down, down them. Nik uste hori bai, urrengoan hiruak ekarriko ditugula, eta hemen estudioan dantzan jarri ze. Leire ja mugitzen ari zen, eta esan dut, gogoan izango du oraindik koreografia? Bai. Bai. Gerora ere askotan dantzatu duzue? Ez. Ah, begira. Baina, bueno, hor geratzen da gorputza. Genuen dantza bat izan zen, orduan gorputzak ere memoria dauka. Bai. Batzutan gezurra dirudi, baina hortxe geratzen dira, gauzaiek. Bai. Gaztea lehiaketa aipatu dugu, baina beste hainbat lehiaketetan ere aritu zareten. Nik esan dut Jungle Battle hori, ez dakidala oso ondo askoz gehiago berari buruz, baina nola bizi dituzue lehiaketa momentu horiek zegia da, akaso nik irudikatuko nuke estresarekin urduritasuna eta baina agian ez? Bai. Urduritasuna beti dago presente, ez? Egia da guk ez genuela saririk nahi, baizik eta esperientzia bizitzea, baina ala ere, epaiak dituzu aurrean, inoiz ikusi ez zaituen jendea ere dago aurrean, eta urduritasuna nabaria da. Baina hori, gu disfrutatzera joan ginen, asko disfrutatu egin ditugu lehiaketak, eta hori, oso pozik. Ze lehiaketa mota izaten dira normalean? Esan nahi dut, estilo konkretu batera zuzenduak edota jendeak parte hartzen du bere estilo mota ezberdinekin. Bai, badaude estiloka banatzen dituzten lehiaketak. Bai, gu adibidez hori garaikideko estiloan dantzatu izan ditugu lehiaketak. Baina, bueno, egia da baita ere, Jungle Battle txapelketa, izan zen bideo txapelketa bat, pandemiaren ondorioz, presentzialki zin izan zen egin, eta orduan bideo lehiaketa bat proposatu zuten, eta hor estilo guztiak zeuden. Bai. Eta aipatu duzue bideoan egin zenuten hau ere, eta gero nik esan du duplaren bideoklip bat matian edo agertzen zaretela, hori ere esperientzia desberdin bat izango zen ziurraski. Bai. Esperientzia oso polita baita ere. Berezia, izan zen trueke bat bezala. Ze beinatek bideoa grabatzen dizkigun... Esan duzu aguraingoa da, eta gari okerrezpanago ere aguraingoa da, ez? Bai. Orduan hori berarekin kontaktatu genuen lehenengo bideoa egiteko, gazteako lehiaketarena, eta truekean esan zigun, grabatu nahi dugu bideo bat, orduan, hori izen trueke bat bezala. Ah, bai, ados. Eta beraiek musika eman, eta zuek horren gainean egin zenuten koreografia. Bai, beraiekin entzaiatu genuen, ere bai, beraiek esaten ziguten estilo hau bai, estilo hau ez, pausa hauek bai, pausa hauek ez. Gustatuko litzake jakitea, baina ez dakit agian lehendabizi erizen galdera entzungo dugun, eta gero nik egingo diodan, ze iruditzen zaizu nigo? Nahi zuen bezala. Erizena jarri. Eriz da aurreko astean hemen izan genuen gonbidatua, eta guk egiten duguna da gonbidatuak galdera bidez lotu. Ordu nik seguraski astean zehar eskatuko izut Leire galderatxo bat urrengo asteko gonbidatuaren. Bai? Eta hau da, Eriz Alberdi aktoreak utzi diguna. Kaixo, zutaneko launak. Igual kaskoa jarri barko dituzu orain. Bai hor bakurtzen, ez da? Hortxe erizen galdera. Kaixo, zutaneko launak, gauza jakineko nuke. Nola aurkitzen duzue edo non aurkitzen duzue inspirazioa zuen piezak eta sortzeko. Benga, eskerrik asko, muxo handi bat danontzat. Vale, joe. Eta alera arraza? Bai, bueno, erreza da, kuriosoa da. Ze hiruak elkartzen gara, ideia bat botatzen dugu, eta gero, ideia horretatik, bakoitzak bere beste ideia batzuk botatzen ditu, eta horrela sortzen da inspirazioa. Horrela sortzen da. Bai, hiruen arteko gauza bat da.
Eta ni gero galdera honekin lotuta berak inspirazioari buruz galdetu du, nik gero lan prozesuari buruz galdetu nahi nizuen. Ze karo, 3 zarete. Askotan ez, nik zinemaldian izan dut aukera 3 zuzendarik zuzendutako pelikula bat aurkezteko, japoniarra, eta gogoratzen dut ikusle baten galdera izan zela. Nola zuzentzen duzu 3ek? Ez dut ezagutzen tanik esan nuen, itxoen, hemen euskaldun batzuk ere bai. Moriartitarrek horrela egiten dute. Moriartitarrek egiten dute 3ek. Baina, bueno, dantzan ere, ez dakit oso ohikoa den, ez dakit 3ek zuzendu, proposatu, nola egiten duzuen gero lan hori ere? Bai, 3en artean egiten dugu. Bai, bakoitza, ez dugu ez da lana banatzen ere, baizik eta adibidez, ni nire etxan abesti bat aurkitzen dut, bidaltzen diez, bale, oso polita tal, igonek proposatzen du pauso bat, beste batek beste bat, gero hau honekin lotu dezakegu, horrela sortzen da, 3en artean sortzen da. Argi dago, 3en artean, lehen aipatu duzu ez, irakasle bezala egin zenutenean lan hori, ikusi zenutela ze harreman ona zenuten, argi dago hau aurrera eramateko, giroa, harremana, elkar ulertze on bat badagoela. Bai, eta hori da garrantzitsuena. Bai. Esan du, bira, hau da, honen bideoklipean agertzen dira. Eta streaming bitartez jarraitzen gaituztenek ikusten dute, Pobre contra pobre, no importa solución. Hacemos ignorancia, cuestión de educación. Si te toca sufrirlo, empatía en acción. Fuera de Londres, puto español, Es el karma occidental de que uno vea la historia reciente, rehuyendo de quien tiene enfrente. Lan prozesuaren inguruan azken galderatxo bat, gero banaketa lan bat ere, badago edo nola egin hori. Hori ere zuek egiten duzue. Bai. Zer moduzkoa da lan hori, askotan batzuek esaten dute, magian gehien, gutxien gustatzen zaidan zatia izan daiteke, zaila da, nola bizi duzue hori? Guegia esan, oso gutxerekin motibatzen gara. Orduan, ez da zaila izaten. Bai, bakoitzak bere ardura, ondo hartzen du. Hori, elkartzen garenean, hau egin beharko da, arropak aurkitu, jarriko naiz ni lagunduko zaitut, edo ni beste gauza batekin jarriko naiz. Ez dago arazorik, ez dugu inoiz arazorik izan. Osan da. Orain, lehen aipatu dituan lanei buruz pixka bat galetu nahiko nizuke. Lehen da bizikoanik esan du su artean, ez dakit izena zehazki hori den bai, hori da, ez da? Martxoaren 25 kerrespanago sortu zenuten, memoria historikoaren inguruan, sua berriz ere hemen eta emakumea. Kontatu pixka bat hori guztia. Bai, proiektu hori izan zen Uarte Zentroaren proposamen bat, gurekin harremanetan jarri ziren, eta hori Altsasun egin barzenez erakusketa, Altsasun izan zen erakusketa puntu bat, orduan indartu nahi zuten bertako, herri bakoitzeko artea. Orduan, hori gurekin harremanetan jarri ziren, kontatu ziguten pixka bat, zein zen nondik norakoa, proiektuaren nondik norakoa, hori memoria, feminismoa, gorputza eta espazioa, eta orduan, hortaz, jarri ginen gure lanetan, eta hori, sua bai sartu nahi genuen, zazkenean, historikoki, duela zainbeste urte, baina, sua eta emakumeen arteko harremana, suaren eta emakumeen arteko harreman hori, badakigu zein izan den. Azkenean, zarritakoaz kanpo ateratzen bazinen, zutara. Orduan, ideia hori transformatu nahi genuen, aldatu nahi genuen, eta hori, sua eta emakumeen arteko harremana, hori sorkuntzan oinarritu. Orduan, buelta hori main nahi genion. Eta zer moduzkoa izan zen harrera, eta... Izugarria. Bai, gu gainera asko bizi izan genuen. Lan guztiaren ondorio, hori, komentario oso positiboak izan ziren, jendeak ere, Iortia kulturgunea ia bete egin genuen,
eta oso harrera izugarri izan. Bai. Oraindik lan hau ikusteko aukera izango dugu? Ezakigu oraindik, ezakigu. Agian mix bat eingo dugu. Ados? Bai. There's no hiding place when someone has hurt you. It's written on your face, and it reads, broken spirit, lost and confused, empty, scared, used and abused. Ez dakit mixa orain aipatuko dudan lanarekin ote den, baina galetingo dizuegu barruak hautsiz lanaren inguruan. Okerezpanago joan den astean izan zenuten ikuskizun bat, ez dakit larun batean zan, edo, bai? Kontatu pixka bat hau, ze sinopsian, eta nik uste dut hori dela aurrekoan agendan aipatu nuenean, gaia aipatu genuen, eta esaldi hau dator, gizartean ezarritako patroiak ez jarraitzeak, ze ondorio izan ditzakeen. Eta hortik abiatuta edo sortu duzue, ez dakit hori den abia puntua. Bai, da suarteaneko bigarren zati bat. Lehen esan duzu suartean definitzean ezarritako horretatik edo, bai. Bai, orduan, suartean ikuskizuna izan, orokorragoa da, bai, denak bizi, nola saldu, zaila da, Bai, batzuetan oso zaila. Bazkenean badago problematika bat orokorra dena. Bai. Eta bigarren antzeslana, obra, eraman nahi genuen barrurago, bai? Pertsonalagoa dela esan dezakegu. Bai, orduan da bigarren zati bat, baina intimoagoa hori da. Bai, bakoitzak gauza da zerbait eraldatu nahi dugula. Bai, problematika hori eraldatu nahi dugu. Baina eraldaketa hori barrutik sortu behar den gauza bat. Askotan norberaren gandik etorri behar den hori, ez? Orduan hori plasmatu nahi genuen ere. Eta horrek akaso barrurago joate horrek zuen lanketan eta zuen, agian jorratzeko edo garatzeko momentuan, barrura ere eragingo zizuen akaso, eta zuentzat ere lan intimoagoa izango zen, gogorragoa ez dakit sentimendu, ez dakit. Bai. Nik uste bai ez gogorrago izan dela, bakoitzak ere bere lanketa pertsonala egin behar du, eta azkenean 6 izan gara honetan, eta bakoitzak modu batera bizi izan du. Eta gauza horiek konpartitzen, konturatzen zara, zu ere horrela sentitzen zarela, edo Igonek sentitzen duen zerbait nik agian ez dut sentitu, baina bera konpartitzerakoan, ostras, bai, agian bai. Gogorra, baina hala ere oso polita. Aipatu duzu honetan 6 izan zaretela. Beste 3 kideak dantzarimakoak dira edo eskolakoak edo musikari? Ez, ezagunak. Ezagunak, begira. Bai. Dantza munduan bere ibilbidea izan dute, baina orain arte ez dira egon beste talderen batean. Eta barruak hautsizekin izango dituzue emanaldiak. Oraindik bai. Espero dugu bai. Emanaldi gehiago izatea espero duzue, irakasle bezala areitzen zarete, baina horrez gain bakoitzak ere beste ikasketa batzuk badituzue. Zuk adibidez gizarte langilea zara. Dena uztartzea posible da? Bai. Denbora behar da, baina bai, eta gogoak ere bai. Zaila da bi gauzak aurrera eramatea, baina hori ilusioa baldin badago, aurrera. Eta galdera hori lotuta pixkat askotan pentsatzen denarekin, edo agian aldatzen ari da, eta horri buruz galdetu nahi dizut, ez? Gaztea garenean eta zer ikasi erabaki behar dugunean, guraso askok, edo jende askok pentsatzen duena, badaezpada, dantza, musika, antzerkia, badaezpada ikasi zazu zehoze, eta nahi batzu jarraitu egiten, baina euki titulua. Bai. Hori ere... Bai, gertatu izan zait, bai. Bai. Baina zure pasioa dantza da. Hori da. Baina aurkitut bidea, hori, bi bideak lotzeko, eta gustora nago. Gustora nago, bai.
Those were good times we had, sharing the joy that before. Zer esango zenuke ematen dizula zuri dantzak? Ba, pixkatola sonatuko du, baina bizia. Osea, nire hizkuntza dela esango nuke. Hitzez esaten ez diren gauza askok gorputzak esaten ditu. Orduan, bai, osasunare ematen dit, osasun mentala ere bai. Orduan, bai, nire txikitatik izan dudan zerbait izan da, ere bai, eta hori, nire bizia dela esango nuke. Eta irakaskuntzan ere aritzen zara, dantza irakaskuntzan. Bai. Nola bizi duzu hori? Zer da zu, bueno, esan duzunarekin uste dut, klase batera joan ezkeo hori transmituko duzu, segurazki, eta ikaslek hori jasoko dute, baina zer saiatzen zara zure ikaslekin lantzen edo transmititzen? Ba, erakutsi nahi diedana da, hori, dantza hizkuntza bat dela. Egun txar bat izatekotan, etorri klasetara, bota hemen behar duzun guztia, eta gero, beste aurpegi batekin eta beste gorputz batekin ateratzen dira klasetik. Hori, gero ere baloreak, lehiakortasun hori puntu bat bai, baina ez gehiegi, azkenan disfrutatzera erakutsi nahi diet. Zuk garaikidea ematen diezu? Bai. Eta nola jasotzen dute, ze badaude adin batzuk, non asko, nik ez du dantzatu nahi, bueno, pentsatzen dut ona joaten direnean, gogoarekin joaten direla. Bai. Baina garaikide hori, ze adintartean edo ematen duzu, Ba, 4 eta 6 urte artean prebaleta irakasten da, azkenean hau txikiei, hori, baletaren oso oinarriak, jokuen bitartez badantza irakastea, gero 6 urtetatik aurrera, balet, baina ere da dantza orokorrago bat bezala, eta gero 11 urtetatik aurrera, garaikidea, gero ere, azkenean autodidakta gara, eta urbano, ez gara espezialistak, baina ikasten dugun zerbait, ere erakutsi egiten diegu, beraiek ere ikus dezaten badaudela estilo ezberdinak. Eta esan duzu autodidakta. Bai. Nola ikasten jarraitzen duzu edo formatzen bideo bidez esan duzu ez, ikasten dudanen pausu bat, bagian hori ere txikiei erakutsi edo? Bai, hori bideoen bidez, liburuen bidez ere bai, azkenan gaur egun internetean baliabide asko ditugu, eta hortaz ikusten, probatzen, teknika berriak ikasten, eta horrela ditzen gara bai. Joan den larumaten esan dugu, barruak hautsiz emanaldia izan zenutela, urrengo datarik badugu? Ez. Oraindik ez. Orduan, esan behar dugu hemendik programatzaileak edo entzuten ari badira, edo nor, badagoela hemen zutan dantzaldea, bere ikuskizuna eskaintzeko prest, ezta? Oso prest. Oso prest. Bai, oso prest. Gainera, garbi esan digute hitzez esaten ez diren gauza asko gorputzak esaten dituela, eta hori horrela izaki, asko zobe dela eurak dantzan ikustea, entrevistan entzutea baino, naiz eta entrevistan ere oso moldatzen diren.
Bueno, barratxaldeko 6ak ere hurbiltzen ditugu, jana ez dakit azken galderaren bat botatzeko daukagun, agurtuko ditugun. Ez dakit mezutxoren bat eman bidali nahiko zenuken, edo jendeari. Nik uste du dantza batzuetan jendeari, ez dakit arrotza egiten zaion oraindik, edo batzuk, ez dakit, eta ikustera joatean ere batzutan, nahi, bultzadatxu bat behar da, hor? Ez dakit, bueno, hori nire iritzia da gira, baina zure aleire. Dantza oraindik, bide asko dauka egiteko, ate asko zabaldu behar dira, dantzaren munduan, bai hori jendeak ez du deitzen. Osea, dantza manaldi bat ikustera joango gara. Ez aie... Erakargarria egiten askotan. Bai, edo grin hori sortzen. Orduan, ea pixkanaka hori aldatzen dugun ere bai. Nik justo lenguan klase bat hasi nuen irakasle batekin, nik dantza egiten du, ikasle bezala, eta irakasleak esan zigun gainera, dantza garaikide laborategi bat da hau, baina jende berri asko zegoen eta esan zuen, baina ez gelditu ideia hau dela dantza garaikidea, zeagian nirekin ez duzue konektatzen, baina beste batekin bai, orduan irekiak egon, irakasle ezberdina probatzera, baina nik uste dut ere ikuskizun ezberdinak ikustera, ze akaso gaur ikusi dudana, hori da dantza garaikidea ez dut gustoko, baino oso zabala da, eta uste dut jendeak ere aukera eman behar diola, ez? Bai, eta jendeak ere probatu egin behar du. Eta badu abanguardiek duten zerbait, ez? Abanguardia beti doa neurri batean publikoa jasateko dagoen hortatik pixkatarago. Eta garaikideak oso zabalizaki hartzen du, ez? Behintzat zatitxo batean abanguardiaren ardura hori eta esperimentazio etengabeko hori batzutan, publikoak konektatzeko zailtasun gehiago izan ditzaken esparruetara, ez beti, oianak dion bezala, garaikide ikusterrazagoa edo gozarrazagoa ere topa daiteke, baina kontrakoa ere, bai, ez leire? Bai. Gero ere, esan barra daukat, hori jendeak ez duela ulertzen dantza emanaldi bat. Zuk ideia batekin jo zaitezke, eta hori plasmatzen, osea, lan asko egiten duzu hori plasmatzeko, eta gero jendeak ez du ulertzen. Hori, oso ezakit, frustrazioa eragiten du. Baina hori da ere, informazio faltagatik, osea, jendeak ez baditu dantza emanaldiak ikusten, ez badu dantza ulertzen, ez ditu antzeslanak ulertuko. Zakita saldu nahi zen. Bai. Pentsatzen ari niz. Beraz, halako, ez dakit, aurreko lan bat, kulturarekiko hurbiltasun hori eta kultura hori lantzeko beharra dago, dantza emanaldi horiek gozatu alizateko edo ulertu alizateko behintzat, ez? Hori da, gozatu ezakezu. Bai, baina ideia, osea, emanaldian ideia bat baldin badago plasmatzeko eta hori ulertu nahi baduzu, nik uste baietz, informazio pixkat beharko zenuke. Eta zuek sortzaile bezala, zenbat garrantzi ematen diozue, kontatu nahi duzuen horri? Guztia. Beraz, ikuslearen alderdi ludiko plastiko horrek ez du gehiegi zuen lan bat asetzeko, benetan hor ulermen bat egotea nahi duzue. Bai, noski. Bai, azkenean, gure emanaldiak zerbait aldatzeko dira. Ez zerbait aldatu nahi dugu gure dantzaren bitartez. Orduan, jendeak ez badu ulertzen, ezakit nola azaldu. Bai. Barruak mugitu nahi ditugu, bakoitzaren barruak mugitu, orduan, jendeak ez badu ulertzen, ez da gure, ezakit, gure helburua bete. Atzoain zuzen ere horren inguruan aritu ginen Odei Barrosorekin, bere proiektu berriarekin Odei egon zen hemen, gure elkarrizketa akustikoetan, eta bera badabilez, rap kulturatik abiatuta, horre esango nuke traparen eta drillaren giro horietan, nire kosta zaite musikari bezala ulertzea zein diren traparen eta drillaren arteko muga estilistikoak, eta atzo Odeiekin horren inguruan eta gartxotekin aritu ginen. Baina batez ere ari ginen beste kontu baten inguruan, ez? Odeien letrak ulertuta eta haren diskoa entzunda, badago, benetan eraldatzailea izan nahi duen lan bat, eta berak horren inguruan hitz egiten zigun, ez? Esaten zuen, zaila dela gartxotek berak ere esaten zuen, ez? Ura zuzenean ikusi eta letra horiek
ulertzen ez badituzu, edo zure jarrera espalin bada letra hoietan murgiltzea eta benetan hor dagoen min hori guztia eta terapia hori guztia, horrela izena du kantu honek eta diskoari izena ematen dio terapiak, bai, ikuspegi ludikotik soilik, bueno, eta ark esaten zuen, behar da ezagutza asko, traparen edo drillaren edo rap kulturaren inguruan, benetan letrak ulertu gabe, nire kontzertu bat gozatu alizateko. Eta esatezun, da batzutan konturatzen zala, bera Lapurtarra da, urruinakoa da, publiko frantziarrak baduela, historikoki, ja 70, 80ko hamarkadetan rap kultura Espainiar estatuan oso gutxi zegoenean eta Euskal Herrian iparraldeko hiru lurraldeetan gehiago noski Frantziar eraginez, hor diktadura eta besteen bat kontu, konturatzen zela, naiz eta ez ulertu ikusten zuela jendea errima bat erortzera zijoanean, eskuekin aztoratuta, badator errima, dumba, bota du, ez? Euskeraz jakingabeko jendeak ere errima hori itxaroten zuela eta txaloten zuela, baina hortarako ezagutu behar da asko estiloa. Eta horreko gorazit, Leirek aipatu duena, ez? Benetan, dantzaren inguruan kultura behar dela, dantza ulertu alizateko, mezu hori ulertu alizateko, ez? Bai. Zegona, bi egun mezu antzekoa jasotzen gabiltza. Bainik orbainik nahi dudala, baina hobeki azteko nik uzia bota behar dutala. Ez uste, zerupe honetan oronen igusutruke, guke. Tira, Oiana, uste dut orain, bai, agurtzeko moduan ere bagabiltzala, ez da? Bai, hoixe, eskerrik asko Leire, hemen izateagatik, eta espero dugu emanaldia ikusteko aukera izatea. Eskerrik asko. Adi egongo gara. Adi egongo gara, eta gure agenda zoragarri horietan, ostegunen batean aipatuko dugu, eta esango, hemen txitzordu badauko. Aixe. Leire Bujanda eta taldeko kidei gure partez ere, mila esker eta eutxi horri. Zuei, mila esker. Dago naintzunik, ez erran honek zentzunik ez dunik. Airera doan esputnik, batek bezala mugarik ez dutnik. Barka ez badutu bertzen tutik, baloreia txikita xutik. Garaiari heldu nahi diote eskutik, kritikan azatela lehen testutik. Badut askilaino eta ekaitz nere barrura begira. Ez dakit beti nabilen gara, izan berandu da hemen guzegida. Nik ere maiz gaitz bilakatu dut ene desira. Ni errateko pres naiz, entzuteko bestaldira. Drila da euskaraz jantzia, begira ni ez naiz jankia. Hau dazken baten, jaten ematen ez idan jakia. Itzak zenbakiak nik, ez dakit zenbatia. Zergatiak sortu dizkite bakiak, aurkezten dizuen nere terapia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Eta bagoaz gaurko saioa agurtzeko Red Squirrel honekin. Zoe Rackman bihar, Maialen Tellabide, gure kolaboratzaile berriak, joan den astean bezalaxe jazz pianista emakumezko berriak ezagutaraziko dizkigu. Patrice Rushenekin aritu ginen joan den astean, lehen ere entzun dugu, Leirerekin entrevistan ginenean, ark jazzetik, funketik eta R&B girotik, 80ko hamarkadako soinuiek ere bereganatu zituen. Zoe Rackmanen kasuan, horrematen da bestelako nahasketa bat, bera erresuma batukoa da, ama eta aita bata indiarra, bestea britaniarra, eta sortzen da jazz klasikoaren, Ingalaterrako edo erresuma batuko musikaren eta indiako musikaren nahasketa bat, eta flipatuko duzuen, Maialen Tellabide saiatuko da ulertarazten, patroi ritmiko ezberdinak, amasiko konpasak nola osten diren 3, 5, 2,5 gehi 2,5 eta 3ko konpasetan. Friki xamar jarriko gara, orain gontan ere, baina bide batez nahi genuen entzulea pixka bat Zoe Rackmanen musikarekin familiarizatzen hastea, eta hemen txerret Squirrel hau gaurko saioa agurtzeko, Jana Maritoren agenbe, plazer bat, datorren ostegunen arte. Eta zuei entzule, plazer bat duzue bihar arratsaldeko, 4 eta 5 hementxe izango gara, bidaiatuko dugu Botswana eta Namibiara, hain zuzen ere Angel Cuerdorekin, Mai Gorostiagaren eskutik, antzerki gintzatik eta ibiliko gara, eta ondoren Maialen Tellabidek Zoe Rackman aztertuko digu, arraia artierditik irekitzen duen arraindegiko langile bezala. Izan ondo, bihar arte, aio!
Keep calm and bigarren kafea.